Etorri eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko agerraldi honetan, Euskalduntzea arnaz berritzen eskerretik eta independentismotik izenburupean antolatu ditugun jardunaldien berri eman nahi dugu. Horrekin batera, jardunaldi hauetara iristeko egindako ibilbidea ere bi hitz esan nahi genituzke. Izan ere, ibilbide hori duela bi urte hasi genuen, Herrigintzarako aro berri baten beharra hausnartzeko sortu zen plaza hutsa ekimenaren baitan. Une hartan, euskararen egoeraren balantzea egin eta euskalduntze prozesuaren fase oso batek zabaia joa zuela ondorioztatu genuen, euskarak herri bulkada berri bat behar zuela eta ezkerreko independentismoak beraz gogoeta estrategikoa berritzeko garaia ere bazuela. Horrela hasi ginen bidea egiten, eta urtebete beranduago, hau da, iazko otsailean egindako plaza hutsaren itzorduan, berreuskalduntze fase berri baterako oinarrizko gogoeta egin genuen hainbat ezkerreko eta independentista euskaltzalerekin. Hausnarketari berari orubea jarri genion une hortan, eta orube horretatik abiatuta egin dugu lan geroztik. Bai iazko plaza hutsean parte hartu zuten kideen ekarpenekin eta baita gerora izan ditugun hainbat bidelagun, hainbat aditu zein arituren ekarpenekin ere bai. Urtebeteko ariketa horren emaitza da orain aurkeztuko duguna, jardunaldien testu inguruan plazaratuko dugun dokumentoan. Euskalduntze prozesu arnaz berritzeko ezkerreko independentismoaren begiradatik egindako proposamena izango da. Eta jardunaldiak pasa ondoren, zabaltzeko asmoa daukaguna eta orain nire ostean Pellok bere ardatze dut tesi nagusietan azalduko duena. Norabide horretan, urtarrilaren 22an eta 29an antolatu ditugun jardunaldiak inflexio puntua izatea nahi dugu, hausnarketa bera aberasteko eta hainbat gakotan sakontzeko aukera emango digutelako besteak beste. Jardunaldien zehaztapenean sartuta, esan sei mai inguru izango direla jardunaldietan, eta 22an, urtarrilaren 22an egun osoz egingo dugun saioan lehenengo hirurak egingo ditugu. Lehenengoa, egoera soziolinguistikoa aintzat hartuta, euskalduntze prozesua gaur zertan den azalduko digute, edo aipagai izango dute, soziolinguistika, bai, klusterreko olatzaltunak eta Asier Etxenike soziologoak. Horren ostean, bigarren mai ingurua, pixka bat aterki ideologiko zahar berrituaz jarduteko izango den mai ingurua, Idurreski Zabel, Andoni Olariaga eta Onintza Odriozola izango ditugu gurekin, bai identitatearen auzia segitasmo soberanistan, hizkuntza gatazkaz, helburu estrategikoen inguruan, hortaz hitz egiten. Eta 22ko azken mai ingurua, euskalduntze prozesu eraginkor baterako zer nolako hizkuntza politika behar dugun, aipatzeko edo sakontzeko izango da eta hortarako izango ditugu Paul Bilbao, kontseiluko idazkari nagusia, Arkaitz Fuiaondo eta Josua Mesaga EHUko irakasleak. Hortik, jauzi egingo dugu urtarrilaren 29 arratsaldera eta hor beste hiru mai inguruak burutuko dira, lehenengoa euskalgintzaren indar berritzeaz jarduteko Mikel Aiartza, Andere Ormazabal eta Gotzon Barandearan izango ditugu islari. Horren segidan, arnazguneei dedikatuko diegu mai inguru bat, eta bertan izango dira Uemako Miren Segurola eta David Anaut Peña. Eta azkena, eta jardunaldiak borobiltzeko, pixka bat, herri kontakizuna bihurtzeko bulkada kulturala sarituko dira, hau da, kulturtransmisioaz, sorkuntzaz, egoeraz, epikaz, bai Iratxerretolaza, bai Garbine Ubeda eta baita Simun Futs ere. Edozein kasutan, jardunaldi hauek ez dira egiten ari garen gogoeta prozesuaren bukaera.
ez? Nola baita esatearen. Ezkerreko independentismoak hizkuntzaren gaineko gogoeta berritzeko prozesua eta eztabaida alik eta herri eta eskualde gehienetara eramateko asmoa daukagulako. Hori da gure xedea behintzat. Eta orduan, bueno, horretan laguntzeko oinarri izango dugu jardunaldien testu inguru hortan aurkeztuko dugun dokumentoa. Bai? Eta orain pei hori pasako dietitza. Bueno, ba, Olatzek esan duen bezala, dokumentu hau ba, prozesu luze baten emaitza da. Iaz otsailaren 22an uste dute Gasteizen ospatu zen Plaza Hutsa tailerrean ba eztabaidarako oinarrezko dokumentu bat landu genuen eta ari ba adostasuna eman eta gero joan den urte hontan ba lanean aritu gara ba handik sortutako gogoeta eta gero jende askoren ekarpenetatik iritsi diren ideiekin ba dokumentua osatzeko. Dokumentu luze samarra da eta bueno, pixka bere atal nagusiak dira, lehen atal baten egiten du aurreko euskalduntze fasearen balantze bat. Bigarren atal baten egoraren azterketa bat, non gauden, non dagoen euskalduntzea eta non dagoen euskalgintza gure ustez. Hirugarren atal baten ba aurrera begirako pixkat helburuak definitzeko saiakera bat egiten da eta laugarrenean bueno, ba gure ustez helburu hoiek erdiesteko ba zeintzu diren hildo edo nagusiak, ez? Horrekin batera badago atal bat ba hori, oinarri estrategikoei, oinarri ideologikoei pixkat agokiena, ez? Hau da, gure ustez, ezkerreko independentismoak nola eguneratu behar duen, ba, bere hizkuntza ideologia ekarpena egiteko ba, euskalduntze prozesuan, ez? Beti ere, dokumentu hau da, ezker independentismoaren begirada bat. Eta guk dakarguna da, ba, momentu honetan, euskalduntze prozesuak eta euskalgintza bizi duen egoera honetan, ba, ezkerreko independentismoaren begirada. Eta ezkerretik eta independentismotik egiten dugu hausnarketa hau. Eta hortik begiratzen diogu euskarari eta euskalduntze prozesuari eta euskalgintzari, ez? Orduan, pizkate ideia nagusiak edo, dokumentuan jasotzen dien ideia nagusiak edo, lirateke, batetik, bueno, bizi dugula euskalduntze prozesuaren agorpena. Edo, bueno, ba, euskalduntze fase oso bat agortu dela. Eta dauzkagun datuekin, eta galera irabazi erlazioa gora bera, bueno, ba, euskararen gutxieneko etorkizuna bermatzetik urrun gaudela, baita euskara osasuntzuen den lurralde eremuetan ere, ez? Badaudeia datu kezkagarriak, ba, denok ezagutze ditugunak, euskararen erabilerak hainbat lekutan atzerako joera hasi du. Uste dugu hau gaina partekatua dela euskalgintzan. Hau, bueno, diagnostiko honen inguruan ez dago eztabaida hundirik. Beraz, hemen ez dugu ezer berririk esaten, ba, beste jende askok esaten ez duenik, ez. Bigarren litzateke, euskalgintza mugimendu sozial bezala, momentu ontara, euskalduntze fasearen agorpen momentu ontara, iristen dela oso momentu aulean, edo mugimendu sozial bezala auldua edo iristen dela, ez? Eta, bueno, ba, azkenengo urte da markadetan, euskalgintza erakundetu eginda, azpigitura asko sortu da, eta azpigitura hori ezinbestekoa da, baina bidean mugimendua lausotu da. Eta gu komentzitua gaude, euskalduntze fase berri bat irekiko bada, besteak beste horrek eskatuko duela mugimendu sozial horren indar berritzea. Mugimendu sozial hori gabe ezingo dela aurrera bidea egin. Hirugarren ideia litzateke, dugun erronka nagusienetako bat badela aterki ideologikoa edo berritzea. Edo pixkat, bueno, korputz ideologiko bat edo ematea euskalgintzari edo euskarri ideologikoak ematea euskal iztunei, ba, iztun kostiente
izan daitezen, ez? Eta aktibo izan daitezen, ba, aurrera begirako bidean, ez? Hontan guk esaten duguna da euskarak diskurso asko behar dituela, baina faltan sumatzen dugula, ba, diskurso bat izan badena, baina gure ustez sendoagoa izan behar dena eta lekua irabazi behar duena hurrengo garaietan. Eta diskurso horrek badauzka bi hanka nagusi. Lehena da hizkuntza gatazka problematizatzea eta problematizatzea garaiko terminoetan edo pixkatek hartzea hizkuntza gatazka justizia sozialaren terminotara eta demokraziaren parametrotara, ez, edo terminotara. Eta pixkat feminismoak egin duen ibilbidetik ba, zer ikasi badagoela hontan, ez? Eta bigarrena bada identitatearen auziari ematea ezkerreko irakurketa positibo bat edo, ez? Nor izateari nolabait herri kontakizunari ematea beste sendotasun bat. Beraz, bi hanka hoien gainean uste dugu posible dela eta beharrezkoa dela eraikitzea diskurso sendo bat eta nagusiki hori ba, ikusten dugu ezkerreko independentismoak horrek ekarpena egin dezakela. Ze, finean, diskurso hori bada, ezkerrekoa bada emantzipazio sozial eta justiziaren aldeko diskurso bat. Ez? Laugarren alitzateke, laugarren ideia nagusia da, bueno, ideia edo, baino lau hildo edo proposatzen ditugula ba, euskalduntze fase berri bat abiarazteko, ez? Eta lau hildoie liateke lehena, hizkuntza politika berri baten aldeko herri adostasunak eraikitzea urgentea dela. Edo gutxienez eztabaida hori modu serio batean eta kostiente batean egiteko momentua iritsi dela eta ezin dugula hori gehiago atzeratu denboran. Aldaketa handia datoz, digitalizazioa da horietako bat, eta beraz, bueno, olako aldaketa kontestu baten, bueno, pasalto bat behar da hizkuntza politiketan. Eta saltoiek nondi datozen, pentsatu behar da, eta horren inguruan adostasunak eraiki behar dira. Eta hori egin behar da lankidetzan, eta egin behar da instituzioen eta gizarte euskalgintza antolatuaren artean. Eta horretarako behar dira joku arau batzuk mahaigaineratu, baina hori ezin daiteke gehiago atzeratu denboran. Bigarren alitzateke, justu hori, mugimendua indarberritzeko, ba, euskalgintza mugimendu bezala indarberritzeko, bueno, guk hiru bide edo uste dugu egon daitezkeela, ez? Bat bada hizkuntza gatazka azaleratu eta lan molde eta forma askotariko praktika politiko euskaltzalea garatzea. Bueno, Euskaraldiak interpelatzen du, ez euskalduna, modu abegikor batean eta hor, ba, oinarri bat jarri da eta balio izan du beste ba, alduntzeko neurri baten eta ikustarazteko badagoela atxikimendu bat euskaren alde, ez? Gizartean errotua dagoena, baina uste dugu hizkuntza gatazka problematizatzeko ba, praktika politiko bat behar dela eta bueno, hor badagoela bide oso bat jorratzeko. Bigarren litzateke, pixkat, bueno, ba, intersekzionalitatean ideia edo, ez? Hau da, edo elkargunearen ideia. Nola euskara eta euskaren aldeko borroka lotzen den beste borroka emantzipatzei batzuekin, ez? Feminismoarekin, ekologismoarekin, edota arrazakariaren kontrako mugimenduarekin, ez? Ze gurutzak eta eman daitezken hor, eta ze praktika sor daitezken olako esperientzietatik, ez? Eta hirugarren litzateke, pixkat kultur eskolen ideia edo kultur bilgunen ideia. Irutzen zaigu ba badaudela hainbat praktika azken aldian oso interesanteak eta euskara gainditu behar duela pixkat jabekuntza hutsetik harago euskarak behar duela kultur sistema bat bere atzean eta euskalgintza eta kulturgintza eskutik joan barko direla mendik aurrera ba orain arte ez bezala, ez? Eta beraz hor badagoela ba komunikazio simboliko, afektibo, kultur komunikazioa guzti hori lantzeko esparru oso bat euskalgintzak ere bere egin behar duena orain arte ez bezala.
hirugarren litzateke arnazguneak indartzea. Baina ondo aztertuz, ba, mundu hontan eta gizarte hontan, ba, ze motako arnazguneak bilatu behar ditugun eta ze apustu egin beharko ditugun, ez? Eta segurazki ba, territoriotik edo haratago edo arnazgune territoriales haratago, ba, beste espazio funtzionala, soziofuntzionalak hor ba, aukera asko egon daitezke, ba, bueno, arnazgunearen ideia, ba, euskalgintzan errotua dagoena, ba, horri beste buelta bat emateko, ez? Eta laugarrena da, guk deitu dioguna, ba, herri kontakizuna edo birsortzea, ez? Bizkat lehen esandakotik, euskarak behar du kultur sistema bat. Eta mundu hontan, non digitalizazioaren bidez posible izango den zuzeneko itzulpengintza, ba, komunikazio tresna izatetik harago, beste zerbait izan behar du euskarak, beste komunitate bati errotua egon behar da, komunitate horren nolabait afektuak eta esparru simboliko hori landu behar da, eta hortik eraiki behar da, ba hori, nazio bat eta komunikazio sistema bat, ez? Eta horretarako oso importante izan daiteke kulturak eman dezakeen, indezakeen ekarpena edo, bueno, egiten ari den ekarpena, baina ba, gure ustez sendotu ere egin beharko litzatekeen aurrengo garaietan, ez? Nola, garen gai, balako bulkada berri baterako, ez? Eta hori, herri kontakizuna edo narratiba ba, birsortzeko gai den olako kultura bulkada baterako, ez? Bueno, beraz, ba, hoi liateke ideia nagusiak. Dokumentua nahiko esango genuke, bueno, gogoeta teorikoa da eta ideologikoa da, baina saiatu gara etengabe identifikatzen bueno, ontatik ze praktika zehatz eratorri daitezken urrengo garaietan maila ezberdinetan, tartean maila lokalean. Uste dugulako ba, euskaltzale mugimendua inoiz baino gehiago izango dela ba, ba, lokala, eta beraien inguru hurbiletatik gertu mugituko dela jendea gaur egun, ez? Eta beraz, etengabe buruan daukaguna da, ze praktika politiko zehatz konkretu garatu daitezken, garatu beharko liateken urrengo garaietan, ba, euskalduntze fase berri bat abiarazteko. Eta, bueno, orduan, ba, olatzek esan bezala, ez? Orain dokumentu aurkezten da, eta irekiko dugu beste fase bat, azkenengo fase bat, ba, ekaina bitarte dokumentuaren inguruan, ekarpenak, ideiak, eta jasotzeko. Eta horrekin bukatutzat emango genuke, ba, gogoetau, ez? Eta nolabait, ba, olako ariketa bat, ezkerreko independentismoak eraberritzeko bere bizkat ikuspegia, eta ba, gai honen inguruan, ez? Ba, segurazki pendiente zegoena, ba, urte luzetatik.